Kaixo egunon, Julen Hernandez naiz, youtuberra, eta naiz eta Donostin ez bizi, ni Madrilen bizi naiz, baina urtero bai etortzen ezela Donostiko aste nagusia disfrutatzera familia eta lagunekin. Eta gira esan oso ondo da, ritmo onarekin atzo, asteazkena, afari euki genuen kuadriakoekin, eta 21 lagun inguru juntatu ginen, urtero egiten dugun afaria da, eta gira esan oso ondo pasa genuen, eta gaurko beste planetaz disfrutatzea ere, ba, pres gaude. Ba, oraindik ez dakiguna da, jungo gea ikustea Niñako Iot eta Txiko Tornado edo Bendeta dagola Sauesen. Hori pentsatu behar dugu. Badakiguna da, ez gela jungo zezenketak ikustea horren aurka gaudelako, baino kontzertutan ziur askoz hobeto pasako degola. Eta egia esan Donostiko aste nagusia oso ondo doa. Batez ere, disfrutatzen eguraldiekin, ez duelako bero gehiagik egiten, ez duelako guzki gehiagik egiten, hasi que zebolita dan Donosti eta zebolita dian Donostiko jaiak. Espero ez zuke bai oso ondo pasatzea. Eta ikusten gean, ba, la flamenkatik edo, agian zagozen, nortaki, baina